galdetu xate, bai. Bai, bueno, arratsalde on guztioi, lehenik eta behin, eskerrik asko Lazkaoko EH Bilduri, gonbidatzeagatik, izan ere, guretzat, ez da ari erreza izaten Gipuzkoarrei esplikatzea bidegin gertatu dena, diru publikoarekin gertatu dena, hasieratik detektatu genitu hainbat irregularitate, eta zaila egin zaigu, hainbat medio ofizial pribatu, baina baita ere telebista publikoan adibidez sarrera eukitzia, badirudi Ebrotik bera korrupzioaz, ustelkeriaz hitz egitea zilegi dela, edo zer gauza esan daiteke, ez dago presunción de inocentziarik, ez dago ezer, eta kontrara Ebrotik gora hitz egiten gabiltzanean, eta segun eta zein den hitz egiten dugun alderdi politikoa edo inplikatuta egon daitekeena, gauzak okertzen hasten dira, eta hor ikusten ari gara, gobernuan egon arren, hemen itzalean gobernu asko direla, badirela interes eskutuak hainbati aurpegia garbitzeko, eta, ari gara saiatzen langa hori, daukagun oztopo hori, komunikatiboki daukagun oztopo hori nolabait ere gainditzen, hitzaldi hauen bitartez. Helburua oso sinplea da esplikatzea aurreko legegintzaldian zer gertatu den diru publikoaren kudeaketan bidegin. Bidegi da sozietate bat, 100% foru aldundiarena dena. Berez, sortu zen 2002an, eta bere helburua da zan, errepideak eraikitzea, eta errepide horiek eraikitzea peaje bitartez. Nolabait ere, foru aldundiak, inbertsio kapazitatea edukitzeko, errepide gehiago egin ahal izateko, eta, bidegik nolabait ere bere bidea egin behar zuen, AP8 eraikita, AP1, Eibar eta Gasteiz bitartean, gero bigarren ingurabidea Donosti zeharkatzen duen, eta Iruneraino doan bigarren ingurabidea, oraino beto entzuten da, ezta? Helburua bidegirena zen, hain zuzen ere hori, peaje bidez, autopistak eraikitzea eta ez lastratzea kontu publikoak. Hau da, diputazioak edukitzea ahalmena, bere gestioak egiteko, bere politika sozialak, bere kulturgintza, euskalgintza edo dena delakoa egiteko ahalmena eukitzea eta bidegi izatea errepideak egingo zituena. Hori izan ideia, eta guk 2011an gobernura iristen garenean aurkitzen dugun errealitatea da, bidegiren ideia hori, amets hori, ez dela erreala. Zergatik ez da erreala? Bidegik 900 milioi euroko zorba daukala ikusten dugu, gainera hauteskunde bezperatan sinatua, 2011ko apirilean sinatu zuen bidegik bankuekin 900 milioi euroko zorra, ordura arte 500 milioitakoa zeukan, eta beste 400 milioi eskatu zituen batetik Gipuzkoa 622 amaitzeko, da Beasainetik Bergarara doan korredore hori amaitzeko, zati batzuk falta zirelako, baina batipat eraiki ziren obraetan, egin ziren errepide horietan, egon ziren gainkostuak ordaintzeko. Esan beharra dago, 300 milioi euroko gainkostuak egon zirela Gipuzkoako errepide horiek eraikitzerakoan. Eta hor daukazute, taula horretan, zein izan zen gainkostuen bataz bestekoa, bai? Hor dauzkazue, Arlaban Eskoriatza eta Eskoriatza Iparra, Arrasate Iparra, hauek dira orain interesatzen zaizkigun tramoak eta hoietaz hitz egingo dugu. Vamos a hablar del tramo Arlaban Eskoriatza, Eskoriatza Arrasate, y como veis hay unos incrementos en los costes previstos de las obras de entre un 58 y un 74%. Normala den edo ez, norbaite galdetu dezak, ez da? Oso ohikoa den, egia da, obra batzuk, aurre ikusten direla, demagun, 100 milioitan egin behar dela obra bat, adjudikatzen... No, por encima de los cálculos de nuestros ingenieros, 1,5 millones. O sea que en total, 10,25 millones en todos estos conceptos que hemos ido viendo. El total de la querella ha quedado en 13,86 millones. Y el juzgado de Azpeitia admite a trámite. Hau da, epaitegiak ontzat hartu du, ikusi du, badaudela zantzuak hemen delituren bat egoteko, eta 13 milioiko kereia, orain Azpeitien dago, eta galdeketak eta hasi dira, eta galdeketak egiten ari dira. Beste tramoa, esan gehi zuen bat 23 milioian likidatutakoa, eta bestea 40,7an, hemen kontzeptuak sinpleagoa dira, eta ez dira teknikoak, baina, kasu honetan ere, bigarren kereia bat tarteratzea erabaki dugu Gipuzkoako foru aldundiak, izan ere, hemen detektatu ditugu bi gauza edo bi bloke, bai? Bata da, ejekutatu gabeko lanak, kasu honetan ere, ingenieritza batekin egon gara, eta, ejekutatu gabeko lanak daudela ikusi dugu, eta bestetik ere, arabarekin batera egindako lanengatik ere, ikusi dugu hemen ere irregulartasun larriak daudela. Eta hasiko gara lehenengoarekin.
eta hau interesatuko zaizuelakoan nago bereziki. Orokorrean dena, baina uste dut hau bereziki. Dakizuten bezala, Arlabango tunela edo Izuzkitzako tunela, da tunel bat hasten dena Araban eta amaitzen dena Gipuzkoan. Tramo osoa gehiena Gipuzkoarra da eta Arabako zatia dena da tunelean. Orduan, bere garaian bidegik egin zituen obrak eta Arabak ordaindu egiten zizkion hilero zertifikatuak, faktura batzuk dira, zertifikatuak obran dira, faktura batzuk izango liratekenak beste anbito batzuetan. Eta horren, Araba joaten zaio hilero ordaintzen egindako obrengatik. Eta obra hau, esan dizuegun bezala, 2009ko martxoan ireki izan. Orduan, bere garaian obran, Arabako zatiak 36,3 milioiko kostu eukizuen. Arabari esate zaio 36,3 milioiko kostua daukala bere obrak, egiten da horrela, eta maiatzan, urte horretan maiatzan, bidegik bidaltzen dio gutun bat Arabari esaten naizue, ahaztu zaitezte, ja zuen obra ja likidatuta dago, eta kitxo 36,3 milioi euro balio ditu. 2011ko urtarrilaren 24an bilera bat egiten da, eta bilera horretan egoten dira Arabako Aldundiko pertsonak, eta egoten dira Felix Urkola, Luis Maria Praiz, Eneko Goia eta Borja Jauregi Gipuzkoaren partetik, eta bazegoen jarraipen batzorde moduko bat Araba eta Gipuzkoaren artean, eta batzorde hori desegin egiten dute Arabak ordainduta daukalako bere zatia, eta orduan ez daukalako zentzurik Araba eta Gipuzkoaren arteko harreman hori mantentzea. 2011ko urtarrilan. Eta 2011ko ekainan 17an, Bidegiko Administrazio Kontseiluak onartzen du likidazio bat, eta likidazio horretan konturatzen gara Arabako kontzeptuak ere ordainduta daudela. Eta Arabari dagozkion 10,1 milioi euro onartzen dituela Bidegiko Administrazio Kontseiluak. Hau da, Gipuzkoak onartzen ditu 10,1 milioi euro, 40,7 milioi euroko likidazio horretan, 10 milioi, hau da, likidazio horren 1,25 Arabari dagokio. Orduan bi hipotesi posible daude. Edo Arabari eskatu egin behar zaio, ze bere garaian ez zuen ordaindu, edo obra hori egin gabe dago, eta inflatu egin da 2011ko ekaineko likidazio hori. Orduan hori ere aztertu beharreko puntua da. Orduan hori ikusten dugunean, lehenengo gauza egiten duguna da, Arabako Aldundiari eskatu, beraiek bere garaian ordaindutako aratago zerbait ordaintzeko pendiente dagoela uste duten. Eta, erantzuna prestatzen ari dira prestatzen, Alderdi Popularra dagoan, teknikariak daude, eta, kostatzen ari zaigu, baina, modu ofizial batean, baina telefonoz aurreratu digute, ez dala. Arabak ez daukala 10 milioi euro ordaintzeko, ez dalako egin beste ezer. 2009ko martxoan inauguratu zala, beraiei zegokiena ordaintzea 36 milioi zirala, eta hortik aurrera ez dagokiela ordaintzea beste ezer. Horrek esan nahi du, Gipuzkoarrok 10 milioi euroiek zerren ordainetan ordaindu ditugula, ez da? Eta gainera oso kuriosoa da, ze ez Borja Jauregik, ez Eneko Goiak, ez Felix Urkolak, ez Luis Maria Praizek, ez didate esaten, 10 milioi euro ordaindu ditugula, baina Arabarrei eskatzekoak direla. Ze hori logikoa litzateke. Ez dago lakorik. Orduan zer gertatu da. Gainera, Bidegiko Administrazio Kontseilu horretan jartzen zuen likidazioa Gipuzkoari buruzkoa zela bakarrik. Orduan zer gertatzen da? Pues segurazki, eta ditugun e-mailak eta epaitegira eraman ditugun beste hainbat daturen bidez, badakigu zifra bat negoziatu zutela Bidegikoek eta konstruktoreek, beste tramo hau ja ez dute hauek egiten, beste batzuk egiten dute, Ferrovial eta Construcciones Sobrino, eta obraren zuzendaritza eramaten du Euroestudios ingenieritza enpresak. Eta badakigu, zifra batetara iritsi zirela, eta gero zifra hori horra iristeko, zenbaketak egin behar izan zirela, eta neurketak faltzutu behar izan zirela, beste kasuan bezala berdin-berdin, eta norbaiti ahaztu zitzaion esatea hori egin behar zuen langileari, mesedez, Arabako punto kilometrikoak ezartzeko. Arabak ordainduta zituela. Eta orduan zer gertatzen da? Pues pusten dela orokorrean tunel guztia eta tramo guztia, eta orduan tunel horretan pustu diren partidetan Arabako zatian ere pusketak egon direla, eta hori egiten da berriro ingenieritza enpresa batengana jotzen dugu berriro, aztertu dezaten, batipat deigarrienak egite zaizkigun bi kontzeptu,
bata dela fibra eta bestea dela hormigoia, ikusteko ejekutatu diren edo ez, eta Araban likidatutako 10 milioi horietatik ere zerbait atera dezakegun ejekutatu gabea dagoena. Eta, pixkat esplikatu zer dan aurkitzen duguna hor. Bueno, simplemente decir que Guipúzcoa liquida, de los 40 millones que liquida en el tramo Arlabán-Escoriaza, que es un tramo que comprende parte del territorio alavés y parte del territorio guipuzcoano, que de esos 40 millones que se liquidan, 10 corresponden a Álava y que Álava nos asegura que esa obra está sin ejecutar, que por tanto esos 10 millones se han pagado en balde porque no le corresponde a Álava pagarlos y que intuimos que son parte del acuerdo económico al que se llegó entre Bidegi y las constructoras y que, que al trabajador de turno no se le comunicó y que hizo una incorrecta versión de la certificación final, que al final liquidó de una manera que nadie le informó que tenía que liquidar solo el tramo guipuzcoano, liquidó parte del tramo alavés. Y por ahí sabemos que se han pagado conceptos del tramo alavés que además los alaveses nos dicen que no se han ejecutado. Estamos esperando a que nos envíen el informe, pero está claro que de los 10 millones que se han pagado por trabajos ejecutados en Álava no se corresponden con obras realizadas. Y aparte de esto, hay otros 2 conceptos que serían fibra y hormigón, que se ha hecho un estudio exhaustivo con una empresa de ingeniería y que sabemos que tampoco se han ejecutado y que ascienden a 8 millones. Behin ja 10 milioi Arabakoak aparte utzita, ikusten duzuen bezala 10 milioi horiek berriro ere izkutuko kontzeptuak dira, oso zailak bilatzeko gero ondoren, hormigoiak, porlanak, egin ziren taladroa, zulaketak, tunelan impermeabilizazioa, gauza guztiak oso izkutuan daudenak. Baina, bazegoen bat, bereziki oso detailatua zegoena, dala hormigoia. Orduan, ingenieritza honek erabaki zuen hormigoia begiratzea. Ez bakarrik Araban, baizik eta tunel bere osotasunean. Orduan, 10 milioiak izten ditugu algo batera, eta zentratzen gara 2 unitatetan. Lehenengo, hormigoia. De todos esos conceptos, seguimos estando en túneles, conceptos ocultos difíciles de detectar. Había uno en concreto, el hormigón, que estaba muy detallado, tanto en el momento de la obra como en el momento de la liquidación. Empezamos a ver que, según todos los cálculos, también hay muchos testigos de la obra, esto es, había un control de calidad en el que se hicieron más de 1000 agujeros en los túneles, concretamente en este de Arlabán, en el que se dictamina que hay 28.000 metros cúbicos realmente ejecutados y se pagan 48.000 metros cúbicos. Hau da, 28.000 metro kubiko eginda daude eta 48.000 metro kubiko ordaintzen dira. 5,1 milioi euroko diferentzia. Hori lodieran zen bada? Hau ez da lehen bezala lodiera osoa. Hau da hormigoia lehen kapa batean botatzen dena. Deitzen dena hormigon proiektado. Mangerakin botatzen da eta da eskabazioa eusteko. Lehenengo kapa hori. Kapa hori izaten da 10 sentimetrokoa, 15 sentimetrokoa, 20, depende. Obra honetan 10koa zen. Eta 15 sentimetro da benetan dagoena, eta 26 zentimetro ordaindutakoa. Gutxi ematen du, baina 3.300 metroko tunelak eta 2 tunel daudela norabide bakoitzean bat, hori kontuan hartuta, bikoiztea ia lodiera hori, ez du asko ematen, baina 5 milioi euro dira. Entonces, detectamos que se ha pagado prácticamente el doble del espesor del hormigón proyectado que realmente se ha ejecutado, que por una longitud de 3.377 metros, por un túnel en cada dirección, pues al final ese pequeño incremento de 11 centímetros supone 5 millones de euros. Relacionado con el hormigón, hau da, hormigoiarekin zerikusia duena da fibra de acero, altzairuzko fibrak. Orduan. Batzutan mailazoa ero burdina jartzen da egonkortasun gehiago emateko hormigoiari, Para dar más, como refuerzo estructural del hormigón, se pone mallazo o una especie de
de barras de hierro, pero se puede sustituir por fibras de acero. Vale, orduan, egin dugu, altzairuzko fibra hau, zenbat dago benetako densidadea. Botatzen da sakutan, hormigoira, eta 26 kilo metro kubiko. Hori dago benetan obran dagoena. Eta ordaindu da densidade bikoitza, 45 kilo metro kubiko. Zenbat hormigoik dauka benetan fibra hori? 13.000 metro kubiko kerola, zehazkien ez gogoratzen. Eta zenbat hormigoiri aplikatu zaio fibra hori? Obrako hormigoi guztiari. Además de duplicar la densidad de fibra, también han duplicado el hormigón que lleva consigo esta fibra. Bueno, pues la diferencia, 355.000 kilo eta ordainduta 2 milioi kilo, 3 milioi euro. Bakarrik 2 unitate aztertu ditugu. Eskerrak datu asko zeudela unitate hauek aztertzeko, bale? Orduan, hemen dago diferentzia. Benetan egindako lanak 8,38 milioi euro ziren eta ordainduta 16 milioi euro. Diferentzia 8 milioi eta piku. Orduan azkenean guztira, bi tunelak batuta, 30,7 milioi euro ari gera hitz egiten. Ja, frogatuta ingenieritzak egin gabeko lanengandik ordainduta dagoela. Bueno, hauxe da epaitegietan dagoena. Legegintzaldia amaitu da, eta guia gehiago ezin dugu ikertu. Ez dakigu ze gertatuko da datorren igandean, eta datorren igandetik aurrera, ze motatako akordioak edo ze motatako gobernuak lortuko diran. Segun eta ze gobernu ateratzen da, egia esan da guk eskatuta geratzen gara. Guk bai nahi genuke, guk AP bateko obrak begiratu ditugu, baina guk nahi genuke auditoria serio bat egitea, bigarren ingurabidean, eta Gipuzkoa 151an ere, zer gertatu den jakiteko. Izan ere, obra bat denean, tramo bakarra denean, da zerbait irregularra detektatzen duzunean, baina hau ikusten duzunean, ja esaizu iruditzen gertaera isolatu badenik, baizik eta agian zerbait sistematikoagoa dela. Eta susmo hori, konprobatu egin beharko litzateke horrela den edo ez. Eta nik gehitzeko azken gauza bat. Hau ez da tekniko batzuk egindako gauza bat. Hemen atzean erabaki politiko badago bai edo bai. Eta hori ere garbi utzi nahi nuke. Ze batzuek, eta epaitegietan, justizia egiten baldin bada, epaile independenteak baldin badira, presiotatik funtzionatzen baldin badute, honek egunen batean ahosko epaiketa bat edukiko du, eta espero dugu zigor batzuk ere egotea. Azkenean, errelatua izango da teknikari batzuen errua dela. Eta hori garbi dago hasieran, mesularia akatu behar duzu, eta Joseba eta biok akatu behar gaituzte gezurretan ari zarete, gezurretan ari zarete horrekin, baina denboran aurrera joan alaz bat, diskursoa modulatzen joango da, eta susmoa daukagu, iritsiko dela momentu bat teknikari batzuen bizkar jarriko dela ardura guztia, eta guk baditugu datuak, badaudelako komunikazioak, medioren batean ere atera dira, garbi adierazten dutenak, hemen akordio politiko batzuk zeudela, teknikari batzuek ejekutatu behar izan zituztenak, baina azken zifrak, azken zenbakiak akordio politikoak izan zirela. Eso, con Borja y los políticos, hori e-mailen batean agertzen da, hartu eman horietan, enpresekin eta hori garbi geratzen da, e-mail guzti horiek epaitegian daude, eta beraz komunikazio horien bitartez badakigu, hau ez dela izan teknikari batzuen ardura, eta hori ere, azpimarratu nahi nuke. Eta espero digun egunen batean auditoria bat egitea, eta espero digun hauek izatea diru publikoa bidegabeki erabiltzeko eta dokumentua faltsutzeko batzuek izan duten azken aukera, eta hemendik aurrera horrelakorik ez errepikatzea. Baina hau bai da, Gipuzkoan gertatu den eskandalo handiena, nik esango nuke eskandaloik handiena diru publikoaren erabilera okerrean. Eta hori Ebroti bera gertatzen zala bagenekin, baina Ebroti gora ere gertatzen ari da. Eta batzuek isildu arazi nahi gaituzte, baina esan beharra daukagu hau gertatzen ari dela, eta hau azaleratu behar dela, eta herritar guztiek jakin behar dutela. Gero bakoitzak ikusiko du horre ematen dion balioa edo ez. Baina guk oso garbi daukagu diru publikoarekin horrela ezin dela jardun, eta arduradun horiek epaitegian amaitu desaten saiatuko garela.
Eta gure partetik, hori eskerrik asko, ez dakit galderak dauden, ez dakit garbi geratu den, askotan susmoe eukitzen dugu, hain gauza teknikoak izan da, kamioiena oso garbi ikusten da, igual, ez da oso bisuala, baina igual beste gauza batzuk ez dira hain zerbait baldin maukazute galdetzeko, galdetu lasai, gu gustora asko erantzungo ditu galderak. Hori da, sortea, bai. Bai, aleginak ingo ditugu, baina medioak ez dira berdinak izango. Karo, gauza da, orain gobernuan gaudela, kereiak sartzeko aukera daukagula, dokumentazioa eskura daukagula adibidez, guk ingenieritzei dokumentazioa eskatzen diegunean eman egin behar digute. Kostatzen zaie, ari zaigu asko kostatzen obrako dokumentazioa biltzea, baina azken finean derrigortuta daude gobernuan gaudelako. Oposiziora pasatzen bagara, asko zailagoa izango da guri aintzakotzat hartzea, eta azkenean informazioera akzesua edukitzea, saiatuko gara. Kezka daukagu ere, azkenean abokatu pare bat kontratatu behar izan ditugu, kezka daukagu esote dituzten, kasutik aterako, eta isildu dena, eta berse gertatzen den. Ze, klaro, gaur egun diputazioa da kereia sartu duena, eta diputazioa da impulsoa ematen ari dena. Diputazioa baztertu egingo balitz kasu honetatik, azkenean fiskaltzaren esku geratuko litzateke, eta, hor ja, bai. Felix Urkola testifikatzera joan beharko da. Bera da 2011ko urtarrilaren 24an egiten den bilera horretan, bera da batzorde mistoko kidea. Batzorde misto horretan daude, lehen esan dudan bezala, Borja Jauregi, Hondarribiko alkatea zena eta Bidegiko zuzendaria zena, gaur egun ja hilda dagona, Eneko Goia, gaur egun Donostiko alkate gaia dena, eta nire aurretik errepidetako diputatua zena, eta bere azpian zauden bi zuzendari, Luis Maria Praiz eta Felix Urkola. Felix Urkola zen planifikazioko zuzendaria, eta Luis Maria Praiz errepidetakoa, aspektu teknikoagoa. Eta horiek desegin zuten batzorde bat, Arabarik bere zorra kitatu zuelakoan. Eta hori horrela aitortzen diote, eta esaten dute, hemendik aurrera, akta horretan argi geratzen da, hemendik aurrera ordaindu beharrekoak Bidegik ordainduko ditu. Eta gero, bera hautagaia izan zen edo, eta uste du garai batean aparte egon zela, baina 2011ko ekainaren 17an administrazio kontseilu horretan dago. Egia da, zigor kodearen bitartez oso zaila dela arduradun politikoak bankiluan esertzia. Oso zaila da. Teknikariak oso erraz eseri daitezke, baina administrazio kontseiluetan hartzen diren erabakien inguruan eta badirudi ez dagoela responsabilidaderik hasiera batean behintzat. Ikusi beharko da nola evoluzionatzen duen, baina argi daukaguna da diputazioaren kereian deituko ditugula deklaratzera hasierako fasetik, eta Felix Urkola ere. Neri zaila egite zai pentsatzea, berak ez dakiela ezer. Oso zaila. Ni ere ez naiz, bera ere formazioz abokatua da, ni ere formazioz abokatua naiz, eta gu gaur egun obretan ematen diren jarraipenak eta likidazioak eta normalean dokumentazio horrekin lan egiten dugu, eta badakigu obren azken zifrak zeintzu diren, eta igoeraren gertatzen baldin bada gutxi gora bera gainean gaude, gainean egoten gara. Beti, egia da, teknikariren batek beti iruzur egin diezazukela, eta badagola margen bat, baina 60 milioitako margena, zaila iruditzen zait politikarien onespenik gabe hori onartzea. Esaten badiazu Alderdi Popularreko kontseilera, Bidegiko administrazio kontseiluan zeuden garai horretan gehienak ziren PNV-koak eta gero gainontzeko alderdietatik bat zegoen. Gaur egun alderantziz da, gaur egun bildukoa gara gehienak, eta gero gainontzeko alderdiek daukate ordezkari bana. Eta beste alderdietakoek ez jakitea normala da, ez dira azkenean teknikariak, dokumentazio hori oso komplejua da, milaka eta milaka hoja izaten dira, eta zaila da. Baina, likidazio horiek eraman zituztenak, korra eta dokumentazio tekniko guztia eraman zutenak, hau da, EAJak basekien, zer zegoen hor, seguru. Seguru.
Luis Maria Prats zan errepideetako zuzendaria eta Felix Urkola baita zan Ustiapeneko zuzendaria. Bi zuzendaritza horiek oin nik hartu ditut. Eta, klaro, nire izaten didatenean, oin 2 urte bukatutako obra bat, 40 milioi euro gehiago pagatu behar degula. Osea, hileak tente jarriz aparte, igual, 10 bat bilera ingo nuke teknikariekin esplikatzeko, mesedez, 40 milioi euro horiek nundik irten dute. Hori lehenengo gauza, beraia dira arduradunak azkenian. Eta gero, ondoren, 40 milioi euro horiek administrazio kontseiluari gizurra esaten zaio. Osea, esaten da, Gipuzkoa ordaintzen ari garala. 40 milioi horrek Gipuzkoakoak dira. Eta 10 milioi euro Arabakoak ziren. Orduan, suposatzen dut, bilera horietan, 10 milioi euro izkutatzia, ez dakit, teknikari bat ari da eskutatzen bere buruzagiei, bere arduradun politikoei, 10 milioi euro hor Araban daudela eta haber ez diaren enteratzen, eta haber zikuela. Ez dakit, zaila ematen du arduradun politikoak ez jakitea 40 milioi horrek non dauden kokatuta, edo zein dan arrazoia 40 milioi euro horiek ordaintzeko. Oso zaila ematen du. Bai, oso deigarria izan da PSeren isiltasuna, ni beti dut isiltasun horrek, oso adierazgarria izan da. Ez dute zerrezan, batzar nagusietan, dala azkenean Gipuzkoako organo legislatiboa esan daigun, ikerketa batzordea egin zenean ere kontra bozkatu zuten egitearena, konklusioen aurka, denaren aurka. PPren partetik jarrera oso positiboa izan da, bai, ez dakit zein den arrazoia, zehazki, baina oso jarrera positiboa eduki dute, hasieratik esan dute ikertu egin behar dela, nik uste dut, pentsatzen dutela, bereiek bakarrik ez direla korruptoak, badirela beste batzuk ere, estrategia ona izan daitekeela, hori izango dela arrazoi nagusia, baina egia da, sinistu egin digutela, hasieratik txostenak erakutsi genizkinean esan zutela hemen kasu oso larri baten aurrean geundela, eta bueno, jarrera oso positiboa, eta de hecho, Markel Olano eta Eneko Goia reprobatuak izan ziren, politikoki izan zen ez zirela gai hautagaiak izateko, EAJak berriro jarri ditu hautagai horiek, baina konklusio horretara iritsi ziren, da esan zuten datorren legegintzaldian berriro ere ikerketa zabaldu egin behar dela, ze bakarrik egin zen hasierako zati horrena, eta bueno, esaten dute ikertzen jarraitu behar dela, eta ikertu nahi dutela. Gero ikusiko dugu, ea nola osatzen den gobernua, eta ea zerbait lortzen duten edo ez. Bueno, argi dagoena da, intuizioak esaten duena da, hemen EAJ bakarrik ez duela parte hartu. Beste hainbat alorretan ere, bidegin bazegoen beste kontratu bat, mantenimendu kontratu bat, bidelan enpresarekin, eta bueno, horre ikusten da, enpresa batzuk badaudela vinkulatuagoak soeri, beste batzuk EAJari vinkulatua dauden bitartean, da bueno, ikusten dira, ez dakit, paktos no escritos horiek, asko gustatzen zaidana, Mario Fernández de Kutxabanken oso garbi izan zuen, zaudela paktos no escritos, eta nik uste dut hori eremu askotan eman dela. Eta nik uste dut intuizioz PP hortikan kanpo beratu dela. Pakto horietan kanpo beratu dela beti, eta orduan interesa daukatela gai honekin. Ikusiko dugu noiz arte, Azken egun hauetan nik uste da diskursoa suabizatu moduan egin dutela. Vamos a salir respondones y tal, pero ya es da lensa, no vamos a aprobar estos candidatos, ez dakiz zer, orain, bueno, ya, que van a ser respondones, gero ez dakiz izango diran. Ikusiko dugu, bai. Gero Podemos ere, ez da, Espainian asko hitz egiten du Podemosek, eta hemen, ez dakiz zer daukan EAJak, baina Espainian oso logikoa dena, hemen ez da, eta Espainian garbi dagoena hemen ez dago, eta, bueno, ez dakit. Horrela ikusi beharko da, aurrera begira nola kokatzen duen bere burua, ze suposatzen da korrupzioaren aurka eta zerre sozial hori batzeko asmoarekin sortu zuela proiektu politiko bat, eta horrek Euskal Herrian beste arau batzuk dituela ematen du. Eta orduan, horrela ikusiko dugu abertze gertatzen den. Baina uste dugu maila politikoan ere argitu egin behar dira ardurak. Bai.
hipotesiak, eta beti hipotesiak dira, alderdien finantziazioarekin zerikusi gehiago izan dezakete. Espainiako kasuak ikusiko bagenitu, eta prentsat ikusten baldin badugu, asko eta asko ez dira lukro personalerako kontuak izan, asko eta asko izan dira, egia da, Espainiar estatuan alderdien finantziazioaren legeria oso nahiko zorrotza dela, ez duela reflejatzen, gero kastaren kontu hori jende asko dago, gobernuan dagoenean jendeak baliabide batzu ditu, oposizioan dagoenean beste baliabide batzu ditu, eta gogoratu behar dugu likidazioiek ematen direla kontestu konkretu batean, eta da EAJak Araba eta Gipuzkoa galtzen dituen kontestu batean. Eta hor ere badago irakurketa bat egiterik, baina beti ere hipotesien munduan. Ez dakigu inoiz argituko dan, guk espero duguna da gutxienez argitzea obra horiek ordaindu zirela egin gabeko lanengatik. Besterik ez dau? Eskerrik asko daroi, etortziatik.